gizaki azkea. Bere erraietatik ateratako indarra da naturaren legea. Poesia urratuta bertsolitzak horrela naturaren legea. Bai, gau da narra izluzipa. Izan dira zoro edo lelo denentzat. Gaizkinero dea brutzak hartuak izan direnak dirdira rikatuak. Poesia urratuta bertsolitzak horrela naturaren legea. Bai, paula narra izluzipa. Eta barrura, Jeu! Momentua, jarriko dizuet filtrua, zegaut lehen kendu indiate musika jarri daunean. Listo, ben bai, ze moduz? Arratzaldeon. Arratzaldeon. Ondo? Bueno, nondik hasi baituk, lehenengo aldiaek 3 pertsonakin eula gitarrizketa, baina, bueno, nik uste interesantia izango gala baita. Baina, hemen ezkerrean ikuste zuen Jon, ja, egon da, beste gitarrizketa baten, bere beste proiektu batekin hitz egin genuen bere garaian, baina, bueno, naizta nire asmoa berezen inorrez errepikatzea, emango diogu baimena, nik uste meheziula. Itxiko dotzatie, saiatuko naz gitzi hitz egiten. Bueno, hitzein behar danin, hitzein eta listo. Orduan, bueno, normalin, beti azten nauken bezala hasiko batzuk, eta pixket ezkako dizuet zeuen burua aurkezteko, eta pixket musikikin daugezuen erlazixue azaltzeko, noiz hasi zineten musikan, eta bueno, pixkat nola izan den zuen ibilbide musikala, bueno, hor dia zeuek luzau nahi dezuen aina. Zeu hasi? Nik esan da, eko? Zeuek azten basari hobeto, ni berriro ez da kontago histori guztize. Ia espagot errepikatuko bardin, eta... Bueno, ni Sergio nahi, oie, más o menos 20 urte hasi nahien musike kontuen, lela usorger taldiga zibil nahien, eta gero beste pio bat taldegaz, horren aurrekue Sinner Dolls izan zen, eta... Eze bez, oie hemen, Elisa Belez Darrakaz. Bueno, ni Aitor naz, hasi nintzen joten... 89 puta tendencia gaz. Gero, bueno, intzo de hardcore, punk rock, punk, eta azkenin hemen juzi nahi. Bueno. Listo, nik esanen bidot edo? Ez aizak, azkar motel. Bueno, ni Lea naz, Jon esan zugea, bueno, Lea egiten dozti gehiago. Eta ni hasi nintzen,
Sergio hor bueltan ibilko ginen, ez? Alkarregaz. Bai. De hecho, hortik ezagutu ginen, uste dut pentsate dut. Eta, bueno, jodot efektu zen, buletxo miserin behoten dut, eta oin urte bete izen zen. Hasi nintzela, bueno, konzertu batzuk emon, da oin urte bete hasi nintzen honekaz. Ez da, enagen jakin non sartzen nintzen. Ja, eske hori guan, oin ja, etzakeat igual gorauko aiz, lea, baina, bueno, zuek Sergio eta Aitorke jakin daizuen, normalean elkarrizketa guetan lau atal bezala egote dituk, atal bat izatek pixkat konposizioei buruz, gero ziok beste atal bat teknikai buruz, gero ziok beste atal bat gusto pertsonalai buruz, eta azkeneko atala pixkat, euskal musikan egoera, gaztea jeitea, eta gauza horiek, normalen ez gaituk iristen, laugarren atal hortara, baina, bueno, baina baita gustatzen zitek pixkat, claro, zeuen taldiei pixkat etiketa bat jartzia, eta, ostia, ni hona entzuten, eta, zaila, en plan, ze irutzizek oso talde, txekan nola esan, oso irikia da hola estilistikoki bezala. Dago duela kantu batzuk esateken, ostia, honek black metalea sonatzezik, honek igual kindaia mondorrelue sonatzezik, eta gero ziok de repente tema bat esatekela, ostia, haudek hard rock ochentero totala, txagia, zeuek nola definitzezu Elizabel, zein dek pixket proiektu honen muine, Bueno, talde hasi berriz edalez, ondino igual estilue ez da izan, orain arte finkue, jungo gara finkatuten gutxik estilue gure guztun arabera eta zelan aurrera hain. Bai, bueno, hasikera baten beti esan du dela shock rock, progresibo ikutu batzukin, metal gauze batzupe bai. Bai, bueno, orain gabiltzen haitzen da apurbete nazta, orain urrengo kabetzizetan eta gudune lortu da 70. hamarkadako roka, igual black metal ikutsu egaz, nazta, no? Ero black metalan mundure eruen, zelan izango zen 70. Hamarkadako talde bat, black metala ingo bazauen, lako zozer. Vale. Hori da, urrengoko pausuen, ez aurrengokuen. Azkenin, musiki ez gain baziok komponente estetiko nahiko argi bat, ez? Ez dira nahi konparau danak igual, danok ezautzia un rollo batekin, baina ez mitiko ghost batek euki aldun rollo estetiko hortatik pixkat hartu dezue, odek zimaz gauza pertsonalaga bat hola nahi dezuen eta listo. Bueno, Ghostek azkanin shock rocketik hartun dago, ezta? Euren maizuek harin haue Alice Cooper olakuk esan die. Orduen, horretaz jo bai, Ghost baino harin hauarek egon zien. Ez tokure esan horregaz, Ghost ez da eskune gustaten, no? Batxuri bai eta beste batxuri ez. Ero batxurik izau eta beste batxurik itzi hau. Orduen, Ghostetik, pertsonalki bai, niri gustaten daz, eta gauzek badauz handik behartunde. Handik, baino txoten modun Alice Cooper, ero Marilyn Manson etipe bai, bueno, Ghosten rollo egaz, inevitable, diaz, konparazio, asko esaten dago. Neretzatek gauza errez badek, en plan, lider bat zea pintxaut eta zea, eta gero bestik maskarakin atzin badek, neretzatek konparazio oso errez badek, igual pixket geixo landu alko nian, baino, deke etorri ziteken lehenengotako gauza. Bai. Alan da guztide, Ghosteku irten baino harin hau, okin hauen ideie horrena maskarana eta gero abezla irize bestera batera jutin nabe, bai, ideie okin hauen harin hau, gero egin, orain arte ez. Ja. Batxik ezan barra zaukau, Sergio, ia izela taldeko kantantie, berez kantantik etzaude hemen onartute, hau gitarrizketa bai, hemen ni bajistaz, ni bateristaz, ni osiaz. Ez, baina bere garatzen esan zian gitarra batzuk komposau ituala, orduan petxonean, orduan nik uste komposizio aldetik gitarri jotze baldimak eta komposatzen ez hartze baldimaiz nik uste hemen egon berra hogegela. Eta orduan dia hau aprobetxaute zartu batzuk pixkat komposizio atalea, bale? Faber, nola hasiko batzuk, lehenengo galderie, ze etortzek lehenuo? Nola dek prozesue, komposatzeko prozesue, haudek, letra batetik azte zeate, riff batetik azte zeate, melodi batetik azte zeate. Irudi batetik. Irudi batetik? Bai. Ostia, hau nian espero, Irudi batetik. Esango nauen, no? Azkanin zer da artier, zer da, no? Espresio bata, no?
Eta espresio bat, askotan, zuke musik entzuten zu eta kolorik dako zu burun, ezta? Ba, zuok lea horre kolorik eta gero musikera eraman. Aha. Alda esan alderantziz prozesue. Orduan, bueno, ez da, dana da bat, azkanien, no? Osake, ez dakitzelan esplike ondo, ja. Zeuk, esan bizu hau, zeure galeria zuretza da. Bueno, bai, hori irudi eta ez da hitz, burua datortzun gauzetatik, no? Azkenien, ero de lo que escuchas, simplemente, no? Aha. Unibertsue musikez beteta eta soinuz beteta da, orduen handik datozen gauzek, ez da? Aha. Ostia, hau, erantzuna benian, espero, normalian dana ez dute, egite jau riff bat, gero egite jau beste riff bat, eta kitxo, baino. Ostia, eta pixkat sakontze aldea, irudi bat baldin maukek, ez, buruen edo ikuste, eta nola sortzeiok musika horri, igual, sortze izkiken sentimentuekin, edo beste movida baek. Ojalá dana izango bazan sentimentukaz askoz naturalago izango zan, no? Eta ez da nengo zan guzurrik bertan. Aha. Baina askotan bebai guzten gara eramaten ¿qué es lo que gusta, no? Eta hortik eraten zu apurtxu bet, ez da? Osa, badau parte bat dana zure sentimentue, Bai. eta beste bat inteligentzize. Ojalá izango bazan guztize sentimentuen aldetik, eta inteligentzi gitzi hau eta holan gauzek askoz natural hauek izango ziren, bai, gauzek bizek naztaten die. Sentimentuek balizioko bauan bakarrik, Bai, ez? Osea, hori izango espresioek, benetako espresioek, niri piba guztaren da azte musikari berri betazten da nien, behan jotzeko erie, azkarin oso espresibu da. Eta teknikaek zelan segun sartun zure buruen, ja askoz matematiko hau da, eta espresio askotan galduitzen da. Naturalidade hori galtzeikela bezala, ez? Naturalidade hori galtzeikela bezala. Bai. Ba, ez beti, Ja, baino... puntu batzutan bai. Ja, ulertzeiat. Ados. Bale, urrengo galderi esik pixket, bideraute, klaro, sortze prozesu hori, más o menos, irudi batetik azte baldimak, baina gero nola izate kantu bat ja sukaldatzeko prozesue, haudek. Igual, etxetik eramate dituzue ideiak eta gero lokalien jartzituzue más o menos ideia guztiak en komun, ala lokalien bertan itezue sortze lan hori. Etxetik datoz. Etxetik datoz inge, ja. Bai. Bozeto moduen edo, Bai, bozeto, bai. leku bideratute Bai. etxetik etorten diez, ez? Bai, bozetu etxetik etorten da, eta gero, bueno, arreglo guztizek gero zerraldan sartun ja hemen. Ze, karo, gero azkanien bebai, bakotxak beran pertsonalitati dako musiken, no? Eta bozetu izango bazan, esango zan azkanin, azken kutsuero entzuten zune abestetan esango zan bardine, ez dauen okingo zan hori naturaltasune. Por ejemplo, Lea eta Aitorbe era oso ezberdineko gitarristeti eta bakotxak euren puntu moten txo, igual Aitor jarrokeru hau da, eta Leak toke igual ez da esan, Heavy ikusi esan ez da heavy de berria, sí, con las rebajas. Junaina esan den, teknike, beste erabateko tekniketako eta oso tekniku dabe bai. Orduan Aitor da nik esango naben gitarriste bat esatilez 70 markadako gitarriste bat eta igualea aktual hau, Bai. Ez da, ez ona ez txarra, taldiri bardina aportaten txo. Guztize esango nauen. Horre, gauzia lortu eskero konpenetratie ondo, altzola banikoa zabaldu etxen dela, bai, ez? Eta nik uste notatzea ala baita, nik Spotifyn daun ia guztia entzun diat eta hori izatea, kantu batzuk igual dituk black metal edo, etiketa jartziztek erresa askotan, ez? Baina kantu batzuk batzuk toke jarrokeruo beste batzuk baino, igual hori igual kantu ditan Aitorrek eukiguelako influentzia gehiago sortzeako orduan, ez? Ego gauzak ateatzako orduan. Bueno, gehiago da solo batan da holan, ez? Osa, pentsa honik. Bai, solo eta arreglunea zuntutan. Gero azkanien riff rockero bat aldagoin black metaleko gitarriste batek eta black metal zati bet aldagoin beste aldekoek bakizu, aldagoin gana be. Osa, ganera horrek gauzek asko guztaren dazko etxe du bai, no? Terkambiar. Arki. Bale, eta, irudi batetik azte zeate, baina irudi horri lehenengo ze jartzeixo zue.
letra bat ala musikie. Lan, zertzitorrek lehenuo sortze prozesu hortan. Irudize esango gendun espresinu dela, no? Vale? Eta horregaz espresinuaz batera etorko ziren musiki eta letri alda batera. Bate dula etzen, besti alda batera du etzen. Osa, ez da etzen gauze bat harina, bero bestie. Aha. Osa, batera du ez. Vale. Niko batera etzen dotaz. Ha. Jo, hostia, eske hori oso interesante iruditzen zitek, esan normalin eta network sartzen hau, ez? Musikan geixena sortzeana beti izetek, hori, prozesu hemen hau bia ustea dela berrota amapiko garen elkarrezketi, enatxibia seguru zen barrena dan, eta geixenak hori izatei, ez? Lehenengo riff bat, gero riff hori melodia eta letra, eta kitxo, ez? Ostia, bisek batea etxe hori iruditzen zitek nahiko komplikau, Txaigat, pixkat, esplikau aldeken geixo nola etxeken, eo gitarrekin jartzea eta riffe eta orduko azteiz kantatzen, eo nola... Gitarra nota bat jo, eta haren garetik sartun melodize, Vale. eta idatzi. Vale. Ondo. Ondo. Venga, bada, beste pare bat galdera dauzkeat atala hontan, eta gero jakungo txupiskat teknikan atalea. Badakizue teori musikalan, badakizue teori musikala, en plan, harmonia eta holako mobidak. Buruen dauena, bai izenik ez. Vale. Nik bai, bueno... Bai, eleak bai. Nik zuzer bai, ikesina den, bai. Sei urtegaz edo hasi nintzen akordoi joten. Ja. Bueno, kontena ben harinakoan, ez da enaz asko luzetuko. Zuzer bai. Nik ez. Ez, honen urrengo pauzu izetek teori hori elabili ezue sortzeako ordu, baina ikuste jat ez, buruen dauke baina izenik gabe. Harmonize, harinakoan esaten notzune, harmonizek eta etxerakoan bai. Osa, badakizu, bigarren abotz bat, tonteri bat, baina bigarren abotz bat atara bidozunien badakizu zein ega salduzunen pasta, ze olako historiak zer dauen supuestamente ondo da zer ez. Lo que pasa que hemen be bai, claro, talde igual normalago baten, igual harmonize bai da ABC, digamos, ez? Osa, bai da oso old school edo. Kasu honetan, claro, igual pasai azti inoiz baino gehiago, osoa zela musika teorizek esaten dutzune aplikaten, eta datortzu bestia da, ez, tranqui, hau disonantzi dizen bide, harmonizetzen deuelako samplerrak. Claro. Disparata hau dago beste modu batera da, zelan izango da hori. Entzutezu da, ostia, bai. Ja. Noben, da, apur bat, hemen niri egiz esan, apur bat ataroz nire... Zelan da, konfort. Ja, lortzea. Zera beti pilaten dozta apur bat, fuera de juego. Ja, joder, ni aurrekun, hori, nik ogixe etxea doztileta, bueno, sin más, deno gazko luzauko neure, da, orduan batzutan musiki eitzea, da, etxean normalin, dator urrengo gonbidauen musiki, eta initxean Elizabeth zentzuten da, egonuan hor progresio bat, enau gogoratzen kanta, enau gogoratzen progresioa en si, baina egoan progresio oso mitiko bat, esango jau musika, rock, metal musikan, ez? Baina baten, mozteuan, eta mozteuan super, hori, ikizan deke, igual, ohituta ez gauden movida bat egin du, izan honen, ostia. Rollo, oinarten handan plan de, bale, bai, mitiko progresio, eta batean, ez, baina ja ez. Eta izan hoan gauza bat, izan, ostia, hauek gauzak pentsatu ditezkie pixkat, ez? Alde hortatik. Baina, belarriz, uste bera. Bai, belarriz. Ez tala zeu zer, osea, ez da gitu, jentiek musika asko entzun dugu, eta ez da gitu igerten da. Sergio ikusten da, ez da gitu. Zelan diez, Deep Purple eta olako rollo asko entzun deuzela eta entzun deuzela edo asko mama deuela hortik igerten da. Eta... bai, belarriz izango neke geixia, bueno, hori esaten dugu bera, bintzet. Gero ia badeko hemen el pequeño Mozart eta... eta ez dugu ginezet. Askotan deitzuten txat, igual leari telefonotik da, igual poten txat WhatsApp, ¿esto cómo se llama? Y le digo, esto si haríamos así, horren izena zelan da. Eta holako hau zeko, izenak eta ez dakitzez. Si menor. Dakitzelan heldu lekutara, bai ez dakitze euren izenak. Ja. Ero badakitze nire buruk eskatu doztena zelan egin, bai ez dakitze izen dakon, ero zelan... hori da pasaden doztena.
Ados. Vale, azkeneo galderi otagoiat, atal hontan, eta, bueno, txegia eta berze... Gaina, usteat galdera politia izango gala, galderi betitia diguel, ez? Baina gaur usteat politia izango gala ze 3 pertsona zaudete, normalin pertsona bakarri itxezo bat hau. Vale, Elizabeth Zerdek, demokrazia dela diktadura. Diktadura demokratikue. Diktadura. Elabora. Herrizek eskatuten dauen diktadurie. Elabora un pixket hori, a ver. Elabora un pixket. Azaldu hori. Saldu hori. Hori diktadorik ezin jabe. Ezin jabe, zaneurek Niretzat, niretzat ez da diktadura bat. Ez da. Osea, azkenien... Danok elegiten du azkanien zerrein biden. Bai, musiki dator alde batetik, eta danok onartzen dugu zelan datorren, ez sinesten dugulako horretan. Vale. Basikamente. Vale. Eta dekogulako bebai, gero parte hartzeko ez. Bai. Osea, bai, parte hartu bai, joder. Bai, izo zer aldatuteko be bai. Boskatzeko, edo gauzak aldatuteko eta aukerie be bai, tranquilamente. Ez dagoelako ezer zarratute. Orduen... Osea, normalien berak egartzen duz, abestizek berenak diez, izetaz. Claro, gero hortik emoten dan tokie, osea, hasieran zelan amaitzen dan eta zelan amaitzen dan, balde izen desberdine. Claro, gure, ez da, nik igual etxetetak arten bozetue, nik ez dut nahi holan izatie, nik nahi zaut euren biziz ez hartxie. Ze holan izango bazan, niretzak, ez grazirik ez da naturala. Hombre, dorretako etxien etxezu da listo. Dorretako etxien etxezu zeuk da, etxezu zeuk dana da popatik hartzien. Ja. Ez, bai, osea, que holan esan bide, orduen, diktaduria ez eure painoztien hau, holan baino holan hobeto, entxungu danon artien eta... Ja, irikitxe zaudetela, ez? Sugerentzitia eo zea eta... No hay disputas de egos, ni problemas de esos. Ados. Beti neu baita komentatzeat, askotan normala dekela ez talde baten egotea pertsona bat eo bi igual zea gehiena eramate utenak. Móvil. Deitze... Lasai. Entzun dugu metal pixkat. Ez da mendator. Mini mikroan bestela. Bai, mini, ia. Esan, parkatu. Ez, lasai. Esatenean hori, askotan normala dela talde baten ez, igual pertsona bateko bi geukitzea, hori konposatzeko karrega gehiena baina niretzat diktadura demokrazia joku hori dagoela, karga hori hartzeu pertsonak zenbateaino da hori irekita gauzak aldatzea, ez? Txekit. Eta gero baita baduela beste talde batzuk, ni zertxekiat. Ditukena taldean izena egela pertsona baten izena, eta beste taldeki egitek dela pertsona horrek esandakoa jo eta kitxo. Ja. Zimaz, gehiago eziak hortik, izan, irikita baldin mazaudete Sergiok ekartzeunakin lan eitea, eta Sergio irikita baldin mao zuek emandako zeakin lan eitea, nik uste hori nahiko demokratikoa dela, ez? Bai. Azikera bromatan esan dut. Ja. Baina, izan de, baina, Aitorrek hola indik, eta hor ja itzen en plan de... Etzekia nik hauek ze... Erki. Venga, guazten urrengo atalea. Gero baina basakiat ensaio dago ustela 8etan, esan zenetuen ez? Orduan ez di uste ez daren nahi denbora geixo kendu, hortik aurrea. Así que pim-pam. 8etatik 10-atara. Y luego nos cortan el bacalao. Egurre. Sarratu, ati sarratuten dazkuie. Ja. Nahiko kapata gauz. Bai, hori baita, bueno, nik betire zeuzi interesanti ertetze baldin bai kaldetu jaiat. Gauze nahiko xelebri irutu zitean, hizkuntza eskola gainin dauke ustela ensaio lokala. Amarretan izte ustela hori nola pasaude, geho udaletxin kontun badek, geho... Beti izan da hola, no? Bai. Beti izan da, osea que... A ver, lehen Josefinetan noten zan garanien... Beste eskola batzuk edo, ez? Beste eskola batzuk ziren, monjan eskola bat, eta betu lehen monjan eskolan eta oina badan eskolan gauz. Baina bakarrik ongin bai. Baian gau ezale esaten zan ez da? Ero ez? 10 arte. 10 arte bai? Bai. Baina arratzalde osoa. Bai, arratzalde osoa, egun osoen. Bai, hemen, por ejemplo, nego guztizen... Datorren hastien aurrera. Bai, datorren hastetik aurrera alda, ja emon egun atxalderik aurrera, eta gero jaudien egun guztizen. Bai, osea, ikasturtien zier... Bai, ikasturtien zier, 8etatik 10.
Ez que mobilidek, bueno, txaigat Twitch ezautzen zuen, Twitchen norbaitek nahi diru eman lehik ezie, bale? En plan, jendi suskribiu hiek. Eta nizo bat premio ezela, jotaken solu ejotzie. Orduan, claro, de repente tipoa suskribiu de, da gitarria, da join bernian. Barkau, haudek, pixket, hogeita bat garren mendego gitarristi izetin, zeak, imaginatzeat. Barkau mozteatik, baina, bueno. Ondo. Pare bat eurillo botaziztedek eta hori eskartu merdek. Zenbat euro? Bi terdi iriste zizte. Kaine batentzako ondo. Oidek, gaina hundixe, segun un bazo, zahardo bazo kaini, Bai. Hori, haizin jete esaten, uda, hori, ikasturtien zier, hori, nahiko kapaute zaudetela, baina udan aukera gexo daukezuela, bezala, ez. Bai. Ara, nik ulertua galderia gehiago, ia zelan amaitzu zen duen hemen, ez da? Bai, igual pixkat en plan de rollo de qué zaudete en leku hortan, ez? Ba, udaletxik itzitze. Azkarin ez du pagabiar zer, ez lokalak ez zer da... Ja. Nos hemos juntado al caballo más barato. Al caballo más barato, Ya. Luego, cuidado con la sobredosis. Ja, bai, azkenin udaletxikin lortutu zerbait dela ados, ondo ziok. Zimaz, deke kuriosu intzitekelako, de hecho, azkoitine bat zaude, mola lokal batzuk udaletxi jarretik eta hori herri mailan guai ziogolako aukera bat eukitzi musika xentzat. Nik adibidez gazte izen gure lokalin bakoitze 200 euro pazetxea bilin. Ez tek lokura bat, baino diruaek. Bai, azor dute egiteko zu, Nahi deun potrotan jartzi zigo. Hor dau... Zenbak euro gien? Hor dau diferentzia, 40. Joder, claro, hori de puta madre dau. Baina... hemen 40 euro gazezin zein, nolakorik. Ja. Gizau jarribiko zan. Hemen bai, debalde bai, bi ordu egunien. Bi ordu. Urte gehizien, ez? Bai. Bedatzi, no? Bueno, goazen teknikan atalea, bale? A ber, nik hemen galdera hau izauzkeat, nizo bat hemen txuletilla bat, ez da petikuten hau behitzen txuletiei, da orduan zaude galderak normalin pertsona batentzat prestaute. Orduan, etxeak danak egin gotxiaten ez, baino zeuek erantzutien nahi dezuen ala, erantzun lasai, bai gitarrikin, bai ahoz. Orduan, lehenengo galderiek, baukezue teknika rutineik. Teknika? Rutinarik. Praktika rutinarik. Ba, erroio etxin... Zuzerik esten... Estudizaten moduen. Bai, rollo, gitarra bat eskutan hartze zuenin ze jotze zuen. Sortu nahi dutena? Bai. Bale. Nik azken nien nabile ikasten sweet picking. Azken aldien. Horra gero iritsiko gaituk, baino... eta higlea? Harinoko nezen atxune. Rutina euki biherko nabena baino gitzi hau. Bai, igual, ez da oso, enaz, zelan esan, enaz oso orden haue horretan. Lehen igual bai nintzen gehiago, baina hori nazi pintzen aztien edo egunero ez da izan denpora teknika zehatz bat, konkretu bat praktikaten. Enbiko neke, azken aldien entre buletzeraz eta honekaz, eta, bueno, ero lanien hori, gero eta denpora gitzi hau, eta elegio aukeratu enbide. Bulertzen. Vale. Prestatu bierdana ondo. Vale, teknika favoritua, zuen teknika favoritua, gitarran? Dana! Edo esebez. Ez que... Gizen erabiltzen dutena, ez da hitz, zein erabiltzen dut gizen? Ez que zure erroiak oso raro, adiez. Gizen zui pikine, asko, bai. Zui pikine... Zelan zan, aztute, got. Zelan da? Enaz agora daten, ez? Hori asko erabiltzezu. Da, bueno, eskalak eta holan disminiduek asko bebai. Benako rollo. Joder. Ez? Hola, borroioek.
bueno, hori tekniki baino gehiago da eskalak, ez? Tekniki Bai, baino tekniki eskalak. baino gehiago eskala, tío. Nik asko tiretzen du, bai, sweepikin erantz, edo, nolako roiotarantz. Sweepikine bai apur bat alo loko, Osea, Hate una. Eta Ariñakoan komentatzen zuen, Aitorrek batzeuke zerbait hola bereziki gustatzen zaikenik gitarran jotzeko? Zabal hori berdia. Zer esan, no? zer bereziki gustate jatzune gitarri joteko. Teknikaren bat, Pues berdin dos, o sea... Tampoco tengo te... Hala, ez aiz exigentie, bat, hau doziok. ez, honek deko niz gustatu oso rollo rockerue. Bai. Bai. Ez dakit, hortik... Ni nator bendinen, del rollo de rock edo hardcore be bai. Osea, muñeki eta kitzu. Tuku, ez? Hati. Vale. Geixen kostatzen zaizuen teknikia. Gauza bat jarri zeatena ikasten eta ez tezuen aldortu ikasteik. Graziozu dek hau matiz bezala normalien geixenak esatea zuipikine. Daga, hemen zuen ja zuipikine bikein dezue. Así que igual beste mate esan berko zue. Irekazuen baidek zuipikine Aitor. Ni soy pequeño. Gehien kostatu jatzune. Bai. O sea, soy un puto muñón. Bai. Niri kostatu asturtetie erabiltzen dugu zenatatik. Apur bat aparte urtetie hori da komplikau. Osea, azkenien, teorize edo badakigu, edo badakit, ez tegot pazientzi gitxi egoteko. Ja. Bueno, niri pentsa bat asko pasaten dela, niri pasatea aztena be, jente askori gertatzea jakola. Bai. Zaude teknika batzuk ez ditugena batea agradezi adibidez zuipikine teknika bat, egon berdekena orduk, eta gero egote baldin maiz 3 hilabete jo gabe, ikasi deken hori ja jundek. Igual berriz retomatzi etzaik hasieran haineko kostauko, baina batzutan pereza matei. Hombre, beti asko erabiltzen dozu zenak eta nik uste dut, ez, osea, derrepentien, niri dolan gertatu jaz, behintzet, derrepentien hartu nahi barik moduen, eta ostia, jazta, erdi urteten dugu. Bai. Ja. Ez? Gero lehen esan dutena, hortik aldatzi, urtetie betiko... Bueno, nik pentsan dut, musikarize aldala sartune musika teknika barrizek ikasten denpora guztien, da frustre beran burue, ero aldala juen gitxik beran eri adaptaten eta sufridu barik ikastie. Osa... Ez gustatik gitarri apurtu momento baten normin kontra. Osa que, Etan. segun te vas saliendo, tu vas ahí, eta holan ez ara frustreten. Da, nik uste dut askoz naturalago edala, sortxi ordu egon egunien gitarri zoten magodozen akabateko zoten. Joder. Ez, broma. Ulertzea. Baina alare, baziok zehozek kostatzen zaigenik espezialki iri, Sergio. Ba, suponiten dut ez dakitzen guztize, kostako zan da zela purbet gizau. Bai, nunelez pausuz eta enai exigiduten lar, ze horretako badau zeurek, nire ez tozurteten bada, zuek hau egin, da, ikere salga higos. Hor dau diktadura partide. Ados. Vale, eta kostatzen zaigun gauzakin nahi gehala, hau igual gehiago dek Lea eta Aitorrentzat, baziok zatiren bat kontzertutan, ja zaudetela mentalki prestatzen zati hortarako, en plan, kontzertuan aizate jotzen eta ja, en plan de, ostia, basitorrek zati hori, da, baziok olako zatiren bat. Bai. Tentsio extra bat eskatzeuna. Niri, repertorio sarrekoak No, sarreko gunez. nahiko, bebai da gehiago mamata dauzela, gehiago praktikata dauzela. Barriz jokuen bai. Barriko belebeltz baten kantak hor dauz zati bat, zuipikinen partideta, bastante porsago emoten duena. Ganera, claro, da, zuipikine berez, ez da gatxa, baina da, lento doa. Harina bizen bazan, hobeto joango zen. Orduen hor gelditzi eta... La frenada. Bai, paso de frenada. Ba, etxekiat hori ditzea izen Lea, baina galdera honen mamixe ziok oin joen berdekela. No jodas. Hombre!
Joder, noiz urte ban honek no me he enseñado, tío. O sea, noiz urte ban. Azaronez, noiz, apirilien? Apirilien, o sea, hau ez dugu jo... Enbeste... Venga, intento bat, hombre. Ba, es que txarto zuna jodeu, tío. Ba, egin zuko, beto. Lehen zauta gero Ez. Es que ganera, oin, naz gogoratzen, tío. Osea... Naz gogoratzen. Ez da urtengo, eta gure txartu ez gelditzu. Joder, da, igo. Ez que hori da, harina urtengo ezten, baina... Hemen, jendik odola nahi digi, jendik sufrimentu ikusi nahi digi. Olako zozen da, Horti doa. nik aztuteako behai, ez dut joan hilik, Bera paina denpora gitzago, ez duten azoten. Bai, bai, Ez? Ba, bez? Eta eramen? Ba, niri betzotze... bai, hau da gero beste, bai, beste kanta... Bueno, hau beste kanta barri bateko... Zelan zan? Bueno, horrelako movidak. Guapísimo hori. Bueno, hori praktika bau bestia baino. Bai, karo, praktiketen, sabes? Bai, bestie... Ganea besti jatadunetik, ezken zai bestu egin. Ez que hori da, urteman kantiak eta ez dugu jo... Engen duzen toma batzuk bideokliperako... Ba, orduen, ez da inoiz izan da. Eta ganea playback esan, osea, que no vale. Ja. Osea, que abesti ze grabazan... Otsaien... Gitarrak ba ordurik praktike barik. Horrek hasibiko gara praktiketen kontzertuarako eroso zer, bai, bueno. Lasterto gako da, bai. Ja. Eta Aitor, ez aiz librauko, Basio giretzat zatiren bat, hola, kostatzen zaigena. Hauek guzti ditu. Zatiren bat zuretzat, kostatzen jatzune. Podemos hacer el solo de... hacemos los dos juntos. Sí. ¿Sabes cuál es? El de... Sepa el de... Ese. Bai. Levanta un poquito del culo. Buah. Volumena. Va, pero va. ¿Qué va? Es que ese barik, hostia, hablan pelo. Probad. Gero esto es una tira en chartó, Os hago el bajo y a ver qué tal os sale. Ja, ondo, lasai. Guazen urrengo galderara. Ja, galdera... Gero eta txarra due gauzie da. Eh? Gero eta txarra due gauzie. Ez, motel. Ondo zik. Venga, faltazizko hiru galdera hemen, eta galdera da hemengo beste klasiko bat, dekela tapinaren testa. Así que, a ver, zuen tapinik onenak nahi ditxeat ikusi. Lea, kengo da hori. Onena ez, baina... Onena, bueno, tapin bat, sin más. Politxe, ez da git, niku kurioso... Zer zen? Joder, Eta la rítmica. Hostia, ez da gizu zelako hori dan, tío. De repente, jo bierra. Eta la rítmica. Vale. Ez da ikusten, bai, zer ditzen nago, Tensio ona, tío. Nervioso imitzen gara, Bai, entrevistekaz. Aitor, eta animatzea izi tapin bat itea? Ez. Bale, gaino, lasai. Tapin bat etxe baldimak nahiko, rifardo bat jo berdek. Rifardo bat. Rifardo bat. Rifat, jode.
Eta incluso inaldi hau... Zer berez, movida guazioan tapinaren testa bezala, ez? Da gero, kontura honitxean, joder, bat, danak ez gaitukela solistak edo igual badaola jende bat ez duna tapina dominatzen, orduan, einean, bigarren movida bat duela rifardoaren testa. Eta ziok incluso hirugarren movida bat ekela arpegioaren testa. Orduan, nahi badezue, leak jodik tapine, emaiokik rifardo bati, eta Sergiok arpegio bat ite daldi maziak, ja gelditu gonau, kontento. Arpegio. Arpegio de riff, Rifardo, bai. nahi baek, Sergio, aukeratu. Zer riff, hola. Nada, que toque el de Black Mass y ya está. Listo. Venga, Sergio. Arpegioa. Otro arpegio, cualquiera. Bai, nahi egena. Arpegio Zer politxe, polit bat, hori, zeu zer Nahi polite. akorde noain arpegizukaz. Zer arpegizo, esan zeik bat. Este pa, ni zer dipa. Zuretza da galderi, tío, diktador. Laute jatu, en serio. Ero... Iron Maidena. ¿Esa cuál era? Aquí... I wonder, hola, osas, eso. sonatzen zik, ze baino. Bai. Venga, ondo. Chapo, gaina triple test, puta madre. Venga, oin, beste bi galdera, eta ja pasatuko gaitu gusto pertsonaleta, bale? Orduan, bi galdera hoitu pixka bat, batek oso graziozua, eta bestiedek pixka kontrovertido, baina, bueno, sin más. Orduan, galdera graziozua. Behatz extra bat eukiberko baldima zenuten, nun eta zeatik? Atzamar bat gehiago ukiko bazen duen, non eta zer daitzik. Hainkan. Hombre, suposatzen gitarri jotzeko, gero ja zeuek pentsau, igual beste... ¡Ah, gitarri joteko! Hombre, En el pene. atzamar bat, Claro, para llegar al punto G, patrón. Joa, tío. Está bien de madre. No, Joder, basta. Es que rien edo eskoman. Estan esango zan molesti beti igual. Oitxu barik Claro, zauzelako. claro. Jakingo bazen duen erabiltzen. Joder, bai, ja gatxada ondo erabiltzi dakune, Ja. ba, beste bat erabiltzeko moduen. El cerebro igual no zate. Ideia batzela, behin tipo batek izan zian, hemen tripan, eta orduan, gitarri hola hartu eta tripatik biet bat, en plan rollo, Me va, estás. Edo hamen, erdizen tapizak itxeko. Hori, Fui, solta barik, no? Es que rien. Bueno, es que... Empaliar. Segun zer joten duzun, ezta? Claro. Claro. Osea... Pianista batentzako igual hobeto. Ba, ez, gitarrarako, baina. Bai, Gitarrako arpegizio eta etxeko Bueno, bai, igual beste atxamar bat. igual beste atxamar bat okintze, en plan... Bai, aurretik. Amen. No, en plan más gordo, pues puedes meter restas y pues con esta puedes... Cejille. Claro, una cejilla, te metes por aquí. Aunque hori horan balsein, Adibidez. no te agitza balsu sartun. Vale. Bea, urrengo galderia eta ja atalonta azkenaek, bueno, ez zauek berez teknikikin zer ikusik, bale? Baina galdera nahiko simpliek. Zuen ustez zer dego bie? Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin? Zeran da, pregunti, Gitarra on bat, ampli txar bategaz, edo gitarra txar bat ampli on bategaz. Gitarristi txarra badan ez da hor zerreinik. Ja, hori bai, baina. Bai, una badan, seguramente dana txarra badan be, atakotxo beran soinu ona. Ja, Baina, zer aukera. baino bioitatik. Claro, hori da, oso ondo. Ba, nahi jau gitarra on batokin eta ampli on bat eskatu non hori.
Vale. Ez bas, gitarri egatxago da non okiztien. Ampli baino, no? Baina, bueno. Ja, hori... Eta gero inkomodua dan gitarrie, lekutara etxeko gatxau. Orduno beto gitarri hona izan. Nik uste zure gitarregaz espazos komodo, espazos joteko txarto. Amplionagaz betxa, ez tozu joko... Hori erantzuna benariñokoan, ez da? Egixe esan baiat, ez nauk akordatzen. En plan, pentsau zenbat jende elkarrizketa diaten, akordatzen hau bakarrik, de hecho, esan ziana pietza tripan jarriko ziana, akordatzen hau erantzunekin zeinek esan zian ez. Así que, bueno, hor utziko jau. Vale, oin gusta personaleta pasauko batzuk, baina pasau aurretik entreteniko aldezue jendei favorez. Zeo. Pare bat, 3 bat minutu tardako izkiat, vale? Zer txisterik ezin dugu konta? Bueno, berez nahi baldin mazue, bai? Baina aukeran jake gitarrizketa badan, nahi izango nean zeu jotze baldin mazue. Bueno, tokaro da ez eta top. Ez, hartu gitarre. Campeón. ¿Qué pasa? Sí, Sergio... Ahora ya me batzago, si no, Venga, uste zaitu ya zeue bakarrik. Claro, eser barrixe ez? Bai, jo, zeu guzuina. Espera, písame el pedal, pisa. Nah, entzat zati bat, ez? Bai. Bi, irura.
Bat, bi, hiru, da. Bueno. Se acabó. Buah, hostia, nik bukari bakarri gatxuia, guapísimo, Guapísimo. Bueno. Por cierto, ebentziok, Gerkon izena daugen bat emat, etxegat ezautze zuen, zutako baten... Andoni Sorger. Ba, esan dik, galdetu duzu Elizabeth demokrazia la diktadura edo argi dau. Apur bat haterra da, tipo, Bai. Eta Lehen lehen esan dik jakingo nauen lokaletik pasako nintzen. Badakizu joten duela Urrilik taldien gitarria. Bai. Aldotazue... Ba, momentu bat, apunta behat ontxe bertan, mobilin. Urlik. Vale. Listo, apuntaute eta konbidaute dago, Garkon? Gero geuken gotza guzolako... Ahí está, komentaizuek. Datorren denboraldireko izemerkoik, ze haudek 18. denboraldi ontakue beste bien goitxiat. Eta ja irailetik aurrea jarriko nahu berriz martxan, baina bueno, lista bat ikena inauk aukera guztikin da hor gehaukoek. Vale, ba, guazen hirugarren atalea, galdera desente zaudek hemen, hiru zeate, orduan, bueno, segun zeman luzatzeaten igual galdera batzuk egingo izkizuet, ez, baino zuek lasa, emnan luzatze bazeate etziok problemaik. Orduan, hemen zaudek hiru galdera, ditukela oso simpleak, baino aldi berien pixkat zailak. Lehenengoaek, zuen talde favoritoa? Talde favoritoa? Masa Majoni, Talde favorito. Hor. Talde favoritu segundo izkue. Hori ja eukera baki ze den nahi diken aukerau. Es que hori da... Venga, Lea, ¿A bota. quién quieres más? ¿A Aita o Ama? O sea... Ja, Está jodido. ja, Ez que gizera, talde, segun ze momentuten galdetzen doztasun egu zer, Claro. Bai. ja. ¿De los años 70? Edo oingue. Orokorrin top 1. Bazaiat zaile dala, baina, bueno, dek pixkat. De hecho, berez, engoitzu ja spoiler txiki bat, igual Lea akordauko baino. Hemen hiru galdera dituk, talde, disko eta kanta gogokoena. Orduan daukezu aukera gustatzen zaizuen hiru talde aipatzeko. Baina nahi badezue, ezin badezue bakarra esan talde bezala, ba, uste izuet esaten bi edo asko jota hiru. Vale. Diría que... Bueno, favoritu baino gizau txikitzerik erundota zenak, no? Digas, igual, no? Deep Purple, Marilyn Manson eta Pink Floyd. Vale. Joder. Está jodido. Pues no sabría decir. Lea, ¿El motor? Motor. Motorhead. Bai. Está Alice Cooper igual. Alice Cooper. Alice Cooper. Ok. Osea, izete izin da talde, disko eta besti, baina, bueno. Ba, izan egat, baina, tranquilo, Alice Cooper oin de la talde Beatles. batzuk aipau dituzue eta aurrena diskue galdetuko dizuet, así que lasai. Alice Cooper de los 80, 70 y muchos, 80. Todo del 85. Del 84. Es la única fecha que No me gusta. Gogoratzen hasi No me bazara. gusta lo moderno. Bueno, nik esan naben ari. Cradle igual. Claro, pero claro, film no es moderno tampoco. No, pero me gusta. A mí también me gusta. Bueno, Pantera, Infectus, igual lako... Zai. Lako... Horti rollotik. Osea, Ok. nik uste dut musika... Zeran da gustatatik apur bat... Bueno... Ez, egon naiz pentsaten igual apur bat alde bat... Naz ikusten. Alde batera hona huela, ez? Osea, igual apur bat estremo hona huela. Bai. Baina, bueno... Ez dut uste bezain beste. Niri asko gustatzen da este talde estremupe bai. Lo que pasa que... esan dutena, imetarik entzunota zenak... Ja, Ba hori, bai, osea, ez da gaur egun igual gizien gustatzen dazten taldiek. baina Bai, gehiago bai, maskabo bai, gobenak bai, igual, bai, eh? bizi guzti zen entzun dota zen taldiek eta ondino entzuten dota zenak.
horreitxik izango torrek. Ez, hori momentun dizelako gizen... Judas Priest. Judas Priest. Gero eta gehiago doaz, espazu mosten, hemen egongo gara esaten. Ba, taldiekin moztu eta hemen diskoakin hasiko gaituk. Eta hemen daukezu aukerie, igual aipau ez zuen talde bate aipatzeko, naiz da bere disko bat aipau, baina, haudek pixkat ikusteko bakoitzan influentziak, o bakoitzan gustoko taldeak zein dian. Zena nahiat, oin aipatzen badezue disko bat talde berdinana, guai, aipatzen badezue disko bat beste talde batena, baita ere guai. Dan, sin problema. Ni diskoa adibidez, esangot Sepulturan Kaos eidi. Vale. Baina momentu egaitxik, izen zen momentu egaitxik, edo zelan hasi nintzelako ezagutzen apur bat. Galde? Hori rolloa edo. Claro, Pantera esan bizuzi bai usta, baina bakitz kapur bat kanzinoa nazela, baina Panterana eske... Ja. Eske no zein, tio. Zaile de bat aukeratzi Panteran, zaile. Bai. Eta, jo, claro, abitxo, etorriaz burure latzenen kontzientzia la infernoa. Bai, izenzelako lehengo metal taldi holan entzuna dena, nire gara izen, eta host, bebai, osten salbuespena bebai, Saluda, Johnny. Vete por aquí. Hemen dago, de hecho, bajisti, horregaitxik esan dut, Saluda, saca la cabeza por ahí. Saca. Mola que bajisti fuera, mendik, Painkiller, diskazo. Ba, leak esan daben modu ni pepio, bat talde segun biziko momentu, Ba, eran aipatuko nahuenak esango ziren Cradle of Filth and Cruelty and the Best, Mechanical Animals, Marilyn Mansonena, El viaje a ninguna parte Bumburina. Hori nien espero. Se esan deu, espera, espero. Ja, imagínate nahi ezabela esperoko. Bai. Eta bai, igual, ez da, txaiak enpresoak zoz, olako zoz, bai. Guai. Eskema gapurtzen. Eta ja hirugarren galderie, oin kantuk. Esan betiezu, No voy a hacer, me cago en Dios, no he dicho aquel disco. Ya. ¿Sabes? Pero, Bai, ya. que era el que me gustaba más. De Lina Morgan. Eta venga, kanta favoritu, bai. Canta favorito. No sé, tío, Sentinel. Ramón. Eri beren gara izen Master of Puppets. Master of Puppets temazo daik. Hostia, bai. Bai. Bera, beren gara izen, oin, eske, claro, guztiz desberdin da oin transmitiuz edo estena edo lehen... Ja. Osa, oin entzuten dut da, bai, jo, hori, solo edo, parte lasaiko, parte lasaize... Ja. Ondine pintzen dozta, bastante... ¿Cantac? Master of Puppets. Ah, ya, es que guapo da. Bai, Master of Puppets bai kantua... Beste monda igual galtzen deu... Metallica diskoriko bien a... Master Puppet, ya entonces. Claro. Orquesta sinfónicugaz. Nire txapai. Nire txakai. Eta Sergio kantun bat dola ipauna egena. Joe, Mikel Aguan berein katua, zezango txut, ure peleko hartzaine eta... Ure peleko hartzaine oso... Salvadorren erizotxie. Oso folkloriko jarri aiz. Bai, bueno, eske asko gustatzen daz, bai, euskal folklorie asko gustatzen daz. Kantu hori oso mitiku, oso guai, zion. Bai. Txio. Eskolan dauz lantzen hori mietaz. Bai. Landu bide. Venga, urrungo galderia. Nahi diat, zue getxie momentuetan Dream Team bat. Haudek, bakoitzek esan bertzik talde bat, Dream Team bat. Rollo, gitarristak zuen nahi dezuenak, bajista nahi dezuena, baterixe nahi dezuena. Eta nahi bat dimatzue sartu altzeate zeuek Dream Team hortan, edo ikusle bezala egon altzeate Dream Team hortan. Dream Team. Drink Team. Equipo del sueño. Izen basan Drink Team. Drink Team. Ahí sí que me metería. Nortzuka zengo zen du... Nortzuk diez. Joder, con la Rainbow, ¿cómo es?
Dio. Dio. Venga, Dio. Aitorrek dino Dio. Ez, beha, izen bide bateria... Bakoitzek, Bai, bakotxak emira utalde bat. horiek, bai. A ber, dek basikamente oinarte grupuek galdetu ditxeat eta onjaek pixkat espezifikoa asko gustatzen zaizuen bajista bat, asko gustatzen zaizuen baterista bat, baina galdetu erin individualmente, galdetzeiat en formato Dream Team, rollo egin zuen instrumentista gustukuenekin talde bat. Ba, Ian Gillan, Richie Blackmore. Richie Blackmore, bai. Ya vamos haciendo Deep Purple. Ian Gillan, Richie Blackmore. Dio, abotsa? Belen berak. No era hecho. Pero tú ya ibas a The Rainbow. O sea que de todos son de Deep Purple más o menos. De la época. Y de la también- de la saga, de las bandas. De local. Va, de local. A ver, Ian Gillan, Richie Blackmore. Glenn Hughes, vamos a hacer un Deep Purple raro. Glenn Hughes, batería que tú estás controlaten asko. Después. Brandon Petsborn. Ni puta de hecho zein da, baina... Menos el de Metallica. Ok. Brandon Petsborn, batería. Eta Menos el nuestro. eta teclista John Lord. Ok. Es Deep Purple comprando Bueno. Eta ahí gaitor. Phil Lynott. Oh, bajo. hostia. Vale. Richie Blackmore. Ahí. Y le baterize... No sé. Baterías tampoco me da mucho. No sé, Stage me dan. De Foo Fighters, elijo, Por si acaso. Stage. De batería Slash. O Johnny, gure baterize. Eta iglea. Nik... Osta... Has tenido tiempo, Ya, egonaz... Danny Field, Paco de Lucía. Paco Lucía, bai. Paco Lucía. Bai, al loro, Paco Lucía. Hombre, Paco de Lucía. Dime McDarrell, obviamente. Paco de Lucía eta Imak Darrelekin nik ikusiko nian. Rollo, a ver qué pasa. Da, bestuten Danny Field. Cantando saetas. Freddie Mercury abesten. Freddie Mercury abesten, Venga. Eta... Baterize... Bueno, bajue falta bat ez, bajue... Johnny Ost. Saluda, venga. Esku altza deuelako da. Venga, entra. Ya, que va, ni de palo, chaval. Jo, ez dakit, tío, es que ez dakit. Es Dream Team, Ya. No. Drink Team. No, ¿cómo se llama Pesadilla el otro? Nightmare. Nightmare Team. Dream Barton. Falta ez baterize da bajisti, ezta? Bai. Esatia rezuzer, bajisti Red Hot Chili Peppersekoa, Flea. Vale, bai, Flea. Nire hori antzekoa dekolako, Ez bat gehitzuten. Sin más, enabe moten buelta askorik buru hori. Eta... Zer falta dut? Bateristia. Cualquiera. Bai. Es que izenik ez dakit, tío. Una caja de ritmos, ¿es? Como no son músicos, Como no son músicos, pues son que aporrean para... Ez. Dain fetus. Dain fetuseko... Gerkonek esateik Urban Green dekua. Hori da, caja de ritmos hori da. Caja de ritmos askoten dabe. ¿Cómo es, Johnny? Chepas. Chepa, rir. Venga, urrengo galderi, ikusteko falta zaizuen kontzertu bat. ¿Ikusi? Ikusteko falta duzun konzertu bat. Rollo, ilusixu egin zuen joder, talde bat, baina joder. oin arte ikusi ezin izen dezuena ikusi. Es que... Claro, Pink Floyd. Pink Floyd. Claro, nik erantzuten badu Pantera, emongot Dani Huiza Torrenten... Ez da gitzik usitzeko zuen. Dani Huiza, de futbolisti esan. Bai, ¿Cuál es tu película favorita? Torrente. Actor favorito. El de Torrente. Hostia, Actriz favorita. La de Torrente. O sea, no tiene...
Emoten ez, osea, berriro erantzuten badu Pantera, izango da, como... Bueno. Baina, bueno, ingudan ikusiko, osea, que ez da kontaten. Ez da kontaten. Nun rezuen, Bai. aneu baiuk. Ikusi ginen igez. Ni belo. Bueno, nik zu bai behintzet. Nik dezentego hostia barrapaunean egunero, así que igual ikusi ditxean bada inau goroitzen, izana, Bai. Ni posible. velodromoan, ikusi naben. Nor? Pantera. Pantera. Ah, Es que, ez da gitu lan... Pero ahora De hecho, verías. Iron Maiden ez dut ikusi, adibidez. ez? Ez, Guapísimo. ez dut ikusi. Paquito, Por decir. Paquito bai. Paco de Lucía, guaces. Ni biderrez. Venga, urrena, nor berpiztuko zenukete, bere kontzertu bat ikusi eta berriz zulora juteko. Eta leak, pentsatu, Dain Bazarren! Ez. Nada bota? Ba, Aerodin Lizero, Queen. Zen lixi bai, ni bai. Zen lixi. Ez hau Gigi Allen esango zula. Ostia, Gigi Allen, Gigi bai, Allen, Gigi bai. Allen, bai, claro, Gigi Allen. Gigi, gaur Gigi. Gure, de hecho, lehenengo G, da, gure, Gaur Gigi. Claro, Gigi, bai. Ba, hori, ero Queen, ero Mercury, ero Linot, ero Gigi Allen. Ni Gigi Allen ez. Baina, beste bizek, Beste biseko bai, ez? sinatzen dutez. Ok. Venga, zeinekin nahiko zenukete jo kontzertu baten? Kartela konpartiu. Festi bat, kontzertu bat, Orain. bai, Gradel. bai. Ez da zuri da, zure iritzia. Orain con Gradel. Zerbezi moten badoztin, ez tozti importa. Ondo portaten da edonor, ez? Bai, Neberi utzitzuten ez teguen edonor. ez. Ja, publiko posipa dagoen, lo demás es insignificante. Gaur egun, oza, sin más, ez da hola... Azkenien, Ez da beharrezkoena, ez dakot... joten disfrutaten dut. Bai. Nogaz, azkenien ganera, de hecho, batzutan, bueno, niri bentzet pasate gaztena da, igual, jo, eta gure aurretik edo atzetik joten dagoen jentie ikusteko, joteko tentzinoa gaitxik edo apur bat preparaten egoti gaitxik eta normalien, osea, nik joten edo guk joten dugu zen konzertuetan Disfrutatzen. gatxo eukitzen dut ikustie beste talde. Ja, bai. Orduen, Ja, putada bata igual. ez dakit. Gura hau ikusi, osea, talde bat nahi bat ikusi edo eurek asko baino gehiago igual gure dotez ikusi eurek bakarrik. Vale. Bai. Bulertzea. Vale, urrengo galderie, ametxeta dago gitarra bat? Ametxetako gitarra bat. Nik ez? ¿Ves? Ez dago da zua, da? Joder, Ametxetakoa? que suerte. Dakotena gazpo, sí. Ni bai. Niku konformisti naz, bai. Bai. Osea, niku konformistia edo, bueno, gustora nago dekotesenakaz. Vale, Que vale. sea solar. Que sea una Ez, solarra guai gau. Hombre, Bestia ze gusto erranabe, bai. simples. Bai. Vale, ba, honekin lotute, badakizuela resistencia o galdera mitikua, ez? Imaginatzeiat. Inoiz ikusi ezuela resistencia, rollo, ¿Cuánto dinero tenéis? Vale, baina nik galdetzeiat antzeko gauza bat, baina gitarratan. Hau da, kuantas gitarras tenéis, eta zenbat diru ordaindu dezue daukazuen gitarraietako bakoitza. Eta nahi dut momentu hontan dauzkazuen gitarrak, ez ziak balio, bai, neukan oindela 10 urte, ez. Momentu hontan, zenbat gitarra dauzkazue, eta zenbat ordaindu dezue bakoitza. Nik bi gitarra, Gibson Les Paul bat, eta akustiko ordakotena, orata dotena lehen. Vale? Zinuekin zu Warlock bat. Elektrikoak edo... Atxinen bai, izan dagoen dakune. Bai, Ah, bale, bai. elektrikoa, baina, bueno, berdintzik, nahi badezu akustikoak barne sartu, bai. Etxien. Bi. Zuk bi, elektriko eta Elektrikoak bi, SG eta Explorer hau. Aha, Bai, hau inje dau, ez da Gibson, ez da SBS, vale, Custom made, ez? Custom made. guai. Eta iglea, Nik, solarra hau, bai, ram bat, bueno, ikusten duen, fletxa bat, California bat,
dala marka holan espainol bat, bueno, merke erosina ben, Ok. merke, eta guapo dau, akustika bat, eta ya está. Eta timple. Ibanez bat edo. Ba, Ibanez da, de hecho, nire lehengo bolo horrela zona ben, zen ikusarra. Vale. Ya está. Baino... Fender bat eukina ben, da salduna ben oindala gitxi, bere lehengo zuberi. Aipau dituzue gitarrak, baino... La pasta. Ba, ni suponitzen dut zenbaten ingurun dabil Gibsona, 2.100 euro erolako zozer. Ez da geni, eske Gibson bape, enaz bape Gibson sali. Zer dek, 2.100 euro custom deck? kostauen uste dut. Customadek. Ez, estandarra. Estandarra, 1.600 por ahí. 1.600 izan da ahora. 1.600. Bueno, beran momentuen 2.100 euro A ver, esan zan. en HO seguru a cuánto está, begiratu aldia momentu baten. Claro, es que estandarra pez berdin eta orduen... Ja. Ez diz estandarrak. Hostia, hemen, 2000 y pico, Bai, 2.000 y pico me costó. Bai, 2003, ikustia den merkena, 2300. Euros. Bai, Bai, hortik, bai. Pesetas. hortik, La otra sí. hortik izan zen 2000 eta gero akustik uste dut 300 euroko buelte erolako zozer. Niri SG larrogeta malaiku da. Del 94 da. Bai. ¿A ti cuánto te costó? Pesetak. 140.000 pesetas. Vale. Ni puta idea zenbat euro die, baina... Ez. Bai, Ni 2006 gara. mila piko, mila eta piko baita, nik uste. Bai, mila eta gitxi. Bai. Eta bestie, esan dekena custom made indeko Explorerra. Hori bosteun. Bosteun. Eaki. Bai. Eta Lea? La Nik pasta. hau, zenbat, izan, 700 pago. Hostia, hain gutxi, Bai, es que, claro, esteko ez... Zelan da, subi fijoa deko, Ah, esteko hobeto. hori zelan da, afinazioana, afinatzen duzena ebertune. Ja. Esteko hori, hobeto. Bai, beto, ez. Gitarra normala, bai. Hostia. Bai, gero bestia, rana adibidez blokeata deko subize. Osea, subize gaztau, baina... Ja. Hasiera lehen erabiltzen nahen. Hostia, esto desan lehen, Randy Robat bat, bai. Jackson bat. Vale. Bai, ba hori, ez dut erabili... Hola, Randy. Hola, Randy. Bai, ba hori. Vale. Ba, venga, bi galdera falta zizkuk. Eta ja, hori sortzira gamar gutxi dituk, da zueire ensaiatzeko aztixe eukidea izuen. Azken bigarren galdera daek, nahi dizkiat, bost gitarrista internazionalki gustatzen zaizkizuenak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Internazionalki, bost. Bai? Bost, Euskal Herri mailan. Hori, bai. Gitarrista honak, edo espezialki... Vale. Ni azten nahi. Hasi? Vale. Internazionalki, Richie Blackmore, Steve Morse, Frank Zappa, Vale? joder, ya. John Five, eta Paco de Lucía. Vale? Eta Euskal Herriko internazionala. Bai. Osake, eta Paco de Lucía, bost. Eta Euskal Herri mailan, Aitor Gorosabel, Nola ez? Keu Agirretxea, Oh. Iñiguito Txapelpuk, Es como lechen da. Joder, toma faltada, tío. que más coña, joder, que Vale. Iñiguito, Lea eta Aitor. Oh, ¡qué pelota! Joder, tú. Claro. Arregla eso. Ya. Arregla eso. ¡Ey, Capi! Capi. Y Capi, Joder. Capi Guarrochena, 6. Ay, la hostia. Zeu. Nik, antzekoak, Euskal Herrien gehituko nabezen... Osea, obviamente gu kendu, eta Iñiguito nire gustorako kenduko nake bai. Borja Mintegia gehituko naben. Borja Mintegia, Barresebak puto entzuien, nik dios. esan dut Iñiguito, Bai. Ez, nik nire zerrendatik kenduko naben. Eta, joder, ez dakit, hau, ostia, beste gunin entzuna ben... Julen Basterretxea da.
Julen Basterra izan aldek? Basterra, hori, hostia. Akustika jotzeikela. Bai, joder, Makinon. que nivel, Maribel. Bai. Bai. Makinon. Kolegia da ganera. Hori, gero... zelan da hau esne beltzan eta jote bana. Tolosakoa ez, jode, zelan deko izena. Zubillaga? Ander Zubillaga. Bai, gero besti dau Iran joten da bana, bai, beste makina bat. Zelan da, zelan deko... Ira. Ira ez. Ostia, oin irakoak esango dugu, jode. Hostias, Leize. Vale, Mikel Lazcano. Mikel Lazcano. Bai. Glen. Bai, makinon baita bai. Ibajiztia. Bai, makitzia. Eta... Ekaitz, Garmendia, Ekaitz, bravo, zelan, Ekaitz, hostia, Ekaitz, zelan ez dut claro. esango. Joder, bai. Eta ez dakit. Internazionalak, Es que he repetido monas, tío. Dai McDarrell? La policía... kendu hori ya, fuera, no existe, tío. Glen, Titon edo hori, el de Judas, Sin más. Eras... eso no da. Gary Moore, Gary Moore. que llevaba esto. Asko emoten dugu, ja. Ingui Martin besango neke, beren momentuen asko Ja. estrategia aztela. Ja. ¿A qué va, tío? ¿Cómo era? Zelan da, el... Richie también, Richie. Joder, Randy Rhoads. Randy Rod. Es que... Ez dakit. Gizau, Satriani dago Johnny esaten Garamendi. Petrucci. San Satriani. Satriani da Kuamen. Bete. Buen cosplay, Bai. Bai, da, Satriani da, beste batzutan... Johnny Satriani. Tom Morello, bai. Johnny Morello, bai. Ahora lleva por su de blanco dado. Moreno. Eta hi gaitor, zein aipaituko ditua nola esan ez dizkionak. Errikuek, pues, no sé. Euskal Herrikoek. Zutagrakuek. Abri, nire maizu izan da. Zure maizue? Keu. Keu. Ez da gaitxik. Aritxe, que ba. Aritxe? Ez. Kapi. Kapi? Eta ez da izan zego izan. Bai, Pedro. Pedro? Valdemar. Valdemarregu, Vale. Monjes. Pedro Monje, bai. Valdemarrek sonatzezik Pedro esan da enekian, ze Pedro atik etxean baino. Pedro Monje, bai. Ba falta da, ez da? Bai. Lea. Alea. Menudo. Erki. Pelota. Bai. Venga, azken galdera falta daik, bale? Eta ja ensaiatzen utziko izuet zortzitetik aurrea. Oinar, entzun di hau más o menos ze gustatzen zaizuen, ez? Baina oin nahi dira jakin ze etzaizuen gustatzen. Nahi jakin nundaon zuen amorrue. Orduan, emango dizuet aukera, mundu mailan, Euskal Herri mailan, nahi dezuen mailan, artista edo talde bat eta bere diskografio zue desagarrerazteko. Zein aukera duko zenutun? Bat. Bad Bunny. Miguel Bosé, edo. Ik Bad Bunny. Bad Bunny. Bad Bunny. Bad Bunny. Ha hecho mucho daño. Xavi. O Xavi esan dit. Ez. Nien hasi zen, nien hasi zen. Zerratute. Baina Xavi ez dago diskografi propioik, ez? Baina min asko indu. Ez, nik osabi, jona be. Ja, osai, bai. Eta taldeko baterizek eurek atzaten dago, bai. Horregaitxik izen da, osea, txistako. Txiste interno. Norkenduko zen duen? No sé. Cualquiera. Cualquiera que sale Euskadi Gaztea. En Euskadi Gaztea. Cualquiera. Cualquiera. Gaztea. Baina gaztea, sekaz daik, baina, bueno. Baina Gaztea. Cualquiera. ¿Ah, tengo que decir o qué? Dinio.
Dinio. No, Letizia Sabater. Letizia Sabater. Letizia Sabater, adibidez. Horre bai indula mina asko, Tienes tío. mucho donde elegir. Zelan zean hori, matarla antes de que ponga huevos. Hostia. Los tiene aquí, preparados ya para echar. Joder. Ikusi duzue Axel Rose eta Letizia Sabaterren argazkiz. Hostia, digo, sí. Es... Ba, ez dakizu zein dan zein, tío. Joder. A ver, es que, hostia, Letizia Sabaterren kantuk, guau, Hori gogorraek. Ba, amaitzo gautza bat eskago dizuet. Zehoze jo, eta nik gainetik improvisako eat, nere betiko lau o bost lik jokotxiat, beti astero iguela jotzen bukatzeiat. Baina hori, emaio zue gurre eta honekin amaituko jau. Osa, eurek jobi dabi rip bat eta zuk... Ba, beraganetik improvisa. Horiek. Zein. Zeuser, ondo dakiguna? Edo genekin. Eskatu albaldi maiat, ez da xela egon tonalidade aldaketa, igual, que me jodís la pentatónica. Vale. Etxo, eskerrik asko, Zuei. Gusto egon zeate? Vale. Erdo, zital. Ba, orduan posten hau. Eta neure gusto egon hau, parre batzu egin ditxi hau, earki hondek. Bi herrixegoia YouTubea, bale? Eta, bueno, bi herria instatik eta... Zau, gero jentikal esango ikusi? Bai, claro. Amigo, a ver, estudiado, ¿ves? A ver, beire hain hau zeinin gozat raide... Zein aldugu jo. Baina, claro, zuk aldete mizuto noa. Bai. Joso zer simpli hau, jo? Bai. Sí, esto que ya está. Ese riff. Perfecto. Bai, ontxe, hain hau gauza bat martxan jartzen, bukatzeko, eta... Nahi dezuenin. Azuteko. Bat. Aio noi! Eskerrik asko! Astuta egon! Beste bat arte peña! Eskerrik asko da noi! Listo! Aio! Astute, txau! Eskerrik asko peña! Beste bat arte! Zure!